Kaso, ongi etorria, polinomioen arteko zatiketan, adibidez, bali badugu P isa zati Q isa, lehenengo jakin badugu zatiketa egin daiteke edo ez. Noiz egin daiteke? Hemen jartzen duen bezala, P-ren maila, Q-ren maila, baina handiagoa baldin bada, bestela ezin egin. Adibidez, hemen egin daiteke, hau da P, zatikizuna, laugarren mailakoa da, eta hau, lehenengo mailakoa egin daiteke. Hau da, hirugarren mailakoa, lehenengo mailakoa egin daiteke. Laugarren mailakoa, lehenengo mailakoa egin daiteke. Baina, zatiketa batean, adibidez hemen izango balitz berbost, ezingo egin nuke egin. Hoi da, lehenengo goza jakin behar duguna. Gero bestetik esaten du, Q-ren maila izan behar du handiagoa hondarraren maila baino jakiteko bukatu dugula zatiketa. Bueno, gu badakigu zatiketa hasten geanean egiten, P isa zati Q isa, hau batatzen dela zati dura eta hemen hondarra. Hondarran goazenean, hau baldin bada Q bainan maila handiagoa jarraitu ezakegu egiten. Baina txikiagoa baldin bada, Q baino, horra bukatu da. Berdina baldin bada, oraindik ez da bukatu. Izan behar du, txikiagoa bukatzeko. Bestetik, ikusi behar dugu, hemen nahi dela monomio bat zatitzen, eta hemen polinomioak direla. Horran, monomioa denean oso erresa da. Zergatik, egitekerako banan-bana zatitu. Eta ateratzen dena, hori da, zatidura. Lau isa ber lau, zati bi isa, lau isa ber lau. Zati bi isa, lau zati bi, bi. Eta maila kenduta, lau ken bat, iru. Ordua, dentekoa da, bi isa ber iru. Urrengoa, sei isa ber iru. Zati bi isa. Sei zati bi, iru. Iru ken bat, bi. Beraz, gehi, iru. Isa ber bi. Urrengoa, dugu, minus bi. Isa ber bi. Zati bi isa. Minus bi, zati bi, minus bat. Eta minus bat jatzen bakarrik, minus. Bi, ken bat, bat. Orduan, hemen izango ditzake, ken, isa. Eta azkena dugu, lau isa, zati bi isa. Jarriko hemen, lau isa, zati bi isa, berdin. Lau zati bi, bi, eta isak, ken ditugu. Orduan, gai ditzegu, gai askia, gehi bi. Hau izango ditzake, emaitza. Zatitzailea polinomioa denean desberdin egiten da, jartzen da. Lau isa beriru, ken ama bi isa berbi, ken zazpi isa gehi bost, zati isa ken iru. Orduan, era honetan egiten da. Guretzako nagusiena da, mailarik altura duna, isa. Orduan, egin behar dugu. Mailarik altuena duna, zati, mailarik altuena duna artean. Egiten dugu zatiketa. Zer bada, lau isa beriru zati isa. Lau zati bat, lau, iru. Ken bat, bi. Lau isa berbi. Orduan, hemen jarri behar dugu lau isa berbi. Zatitu behar dugu. Handienarekin. Eta jartzen dugu. Orduan orain, egin behar dugu. Banan bidertu lau isa berbi honekin eta honekin. Banan, iru egongo balitz, irukin. Bi bakar daude. Horra egiten dugu. Lau isa berbi bider isa, lau isa ber iru. Eta jarriko dugu bere mailan azpian. Lau isa ber iru. Bere azpian, Lau bider minus iru da, minus amabi. Isa berbi. Ikusten ezin bezala. Eta ez dugu gehiago. Horren nimatu goren, kenketa. Kenketa egiteko errexena da batuketa bihurtzea. Gogartu zaitez. Nola egiten da? Ikurrak aldatuz. Horren nigo du. Kenketa kendu, eta nero ikurrak aldatu. Minus eta plus. Horren batuketa ingo dugu. Ondo egin baditugu eragiketak, lehenengoa anulatu ingo dira. Lau isa beriru, lau isa beriru, kanpora. Ondo egin dugu. Horren, minus amabi isa berbi, gehi amabi isa berbi, baita ere kanpora, kasoia ez kanpora. Eta jarretzen dugu. Zazpi isa, gehi bost. Horren zein da mailarik altuena duena monomio hau ezta?
Horra egin bat dugu, hau, zati hau. Minus zazpi isa, zati isa. Zenbat gelditzen da, ba isa kentzen dira, minus zazpi. Horra, jarko duen, minus zazpi. Banan biderkatu behar dut. Hau honekin eta horrekin. Basiko gara. Minus zazpi bider isa, minus zazpi isa. Eta minus zazpi bider minus iru, plus hogeita bat. Eta kenket egin behar dugu. Horran lehen bezala, egingo duguna izango da, plus bihurtu eta ikurrak aldatu. Horran jarko dut plus, hau ikurra aldatu, eta hori bai. Eta egin dezakegu ja, batuketa bat. Minus zazpi isa, gehi zazpi isa, ondo egin dugu, joan egin zegulako. Eta bost, ken hogeita bat, minus amasei. Horda, badakigu ondarra zen den, minus amasei. Jarriko dugu, no? Ondarra berdi, minus amasei. Eta zatidura, hau izango da. Lau, isa berdi, ken zazpi. Nola dakigu bukatu dela? Ba, ondarraren maila delako zatitzailea baino txikiagoa. Usten, hau da, gaiaskia eta hemen lehenengo mailakoa da. Horren dakigu bukatu dela. Emaitza jarriko dugu, lau isa berbi ken zazpi eta ondarra minus amasei. Bukatzeko zatiketa egingo dugu. Jarriko dugu, behatzi isa berlau, ken behatzi isa berriru, gehi amalau isa berbi, ken amaika isa. Ken bat, zati, iru isa, ken bi. Hartu behar dugu, mailarik altuena, behatzi isa berlau, eta zatitu behar dugu, maila altuena duenakin, iru isakin. Zenbat gelditzen zaigu, behatzi, zati iru, iru, eta lau, ken bat, iru. Horran hemen jarri behar dugu, iru, isa berriru. Eta, kalkulatu dugunean, hasi behar dugu bidertzen, banan hemengo guztiak. Iru isa berriru, bider, iru isa, iru bider iru bederatzi, isa berriru, bider isa, laugarren mailakoa bihurtzen da. Eta orain dugu, minus bi bider, iru isa berbi, minus bi bider iru, minus 6 isa berriru. Orduan, kenketa egin badugu. Kenketa egin ordez, egingo dugu batuketa. Nola egiten da? Ba, ikurrak aldatuz. Gehi, ken, gehi. Orduan, bederatzi, ken bederatzi, lehenengoa, kanpora. Minus behatzi, gehi 6, minus iru. Orduan da, minus iru, isa berriru. Eta beste guztiare jetxengo dugu. Horren, ikusten dezu bezala, laugarren mailako izan berdian da, hirugarren mailakoa. Eta egingo dugu berdin, zatituko dugu, iru isarekin. Jakiteko, zenbaki jarri behar dugu. Minus iru, isa berriru, zati, iru isa, beti honekin zatitu bat dugulako, zehatatzen zegu, minus iru, zati iru, minus bat. Bat ez dugu jartzen, minus bakarrik. Eta iru, ken bat, bi. Beraz, jarri bat dugu, minus isa berri. Eta hasi behar dugu bidertzen. Minus isa berri, bi hauekin. Minus isa berri, bider iru isa, minus bat bider du, minus iru, eta bi gehi bat iru. Eta orain, minus bider minus plus, bi bider bat, bi isa berri. Zer egin behar dugu? Kenketa. Zeingo dugu? Batuketa bihurtu. Horra jarriko dugu. Gehi, eta ikurrak aldatu. Gehi, eta gehi, ken. Minus iru gehi iru, anulatu dira. Amalau, ken bi, amabi. Isa berbi, ken amaika isa, ken bat. Jarretu ezagun. Handien hau da horrein, bigarren mailakoa, horrein bat dugu. Amabi, isa berbi, zati, beti bezala, iru isa. Zenbat gelditzen zaigu, amabi, zati iru, lau. Bi, ken bat, bat. Horran da, gehi lau isa. Eta hasi bat dugu, banan bidertzen.
lau isa bider hiru isa, 12 isa berbi. Eta lau isa bider minus bi, lau bider minus bi, minus 8 isa. Eta indezakegu kenketa. Baina guk batuketa bihurtzen dugu, jartzen dugu gehi, eta ikurrak aldatu, ken, gehi. Teko dugu batuketa bat. 12 gehi minus 12, kanpora. Eta minus 11 gehi 8 da minus 3 isa. Ken bat. Eta bukatzeko, ikusten duzu bezala, berriro, berbi bat, gehituko zaigu gai eskean. Horra ingo dugu, minus 3 isa, zati, 3 isa. Beti gogoratu. Mailarik altuena duen monomioa, zati, beti hemen mailarik altuena duena. Zer bat atatzen da? Minus 3, zati 3, minus bat. Baina, horren bai jaurako dugula bat, ze isak joan egiten dira. Jaurako dugu minus bat. Zer dugu utzi minus bakarrik. Horren, minus bat. Minus bat bider 3 isa, minus 3 isa, eta minus bat bider minus bi plus bi. Eta azkeneko kenketa bat dugu, bihurtuko dugu batuketa, ikurrak aldatu bat dugu gehi, eta hemen, ken. Minus 3 gehi 3 kanpora, minus bat gehi minus bi, minus 3. Horan, ondarra da minus 3. Hau, nola jartzen da? Baja dezakegu, hemen bezala, 3 isa berriro, ken isa berbi, gehi 4 isa, ken bat, eta ondarra, zenbaki bat eta zegu minus 3. Hau da, emaitza jartzeko modu bat, baina beste era bat ere badago. Eta nola da hori? Gogoratu zaitez, P zatiku da zatidura eta ondarra. Nola kalkulatu zakegu P isa? Ba egiten da, zatidura bida zatitzailea, Q isa bida Z isa, gehi ondarra. Horra guk hori ingo dugu, jarriko dugu lehenengo modua, beste modu batean. Lau isa berriru, ken 12 isa berbi, ken 7 isa gehi 5, izango litzake zatitzailea bida zatidura, gehi ondarra, kasotan minus 16. Egigo bagenu biderketa eta geho batuketa egin, atako litzaiguke beste zebakia. Eta hemen ere berdin, jarra ezakegu, 9 isa berlau, ken 9 isa berriru, gehi 14 isa berbi, ken 11 isa, ken bat, hau, zatikizuna berdin. Lehenengo jarko dugu, zatitzailea, bider, zatidura, gehi ondarra. Hau da beste modu bat. Eta hau dena ulertu duzulakoan, ba beste bat arte, agur.